Tafallako ikastolako sortzaileetako bat ezagutu dugu, baina ikastolek askok uste baino historia luzeagoa dute. Baldakizu zein izan zen ikastolen sortzaile lehena. Miguel Muñoa izan zen, 1914. Seguro altzaude? Jakina, enaiz bai ongo? Aizu, baina zu aldakizu lehenago 1886an Bilbon Azkuek euskarazko eskolak ematen zituen egoitza bat zabaldu zuela? Bai, banekien, baina sareak erarek ez omen zuen asko iraun eta horregatik jotzen da lehenengotzat Miguel Muñoarena. Ea. Baldakizu nork dakien honetaz guztiak gu bion baino gehiago? Mikel Zalbide. Eta zertan ari gara orduan hemen bion artean eztabaidatzen? Ez dakit? Ba, guazen. Eixo, Mikel. Espaldiko, Kike. Aizu, hemen txari nintzen nire buruarekin bueltaka. Ea noiz sortu ote zen lehen ikastola eta aurretik zer ote zegoen? Beti, ekintza batean aurretik beste bat bilaliteke eta hemen atzak hasiko bagina, Donostiatik irten gabe erresoko genuke 1760 bateraino. Baina esan dezagun, batez ere 19. mendean ernatu zela euskarazko irakas sistema. Lehen da bizi, bereziki Bilbon, Azkuek 1886-17an sortu zuen Euskal Ikastetxea, eta gero, bereziki, eta horrek izan zuen gizarte eraginik handiena, bai ikasle kopuruz eta bai denbora iraupenez hori izan zelako garrantzitsuena Miguel Muñoaren esperientzia. Gero etorri zian gerokoak, besteen artean auzo eskolak Bizkaian eta auzo eskolak Gipuzkoan. Eta nolakoak ziren lehen ikastolaiek eta ze girotan sortu ziren? Gizarte giroa hizkuntzaren inguruan arras polarizatua zegoen. Alde batetik, estatuek, bai Frantziak eta Espainiak, uste dute, gero eta beldurra handiagoz gainera, hemen protoelite batzu sortzen ari direla Espainiaren batasuna eta bere batasun linguistikoa kasu honetan arriskutan jar dezaketenak eta pentsatzen dute horri aurre egiteko bideriko berena debeku bidea dela. Bai Frantzian eta bai Espainian Romanon eskondeak 1902an ematen duen lehenengo dekretua garbi doa esatera, aizu, oain arte badakit 100 urtean doktrina euskaraz erakutsi da eskoletan, naiz eta klasea bestea gaztelaniaz izan, hemendik aurrea, ojo gero, doktrina ere erderaz eman behar da. Beste aldetik dago nolabaiteko euskal protoelite, euskaltzale berri baten loraldia, eta hauek aurreko paradigma nolabaiteko diputazioaren bidez eta lortzen ari ziren kontuak alde batera utzita, hau geuk egin behar dugu geure kontura esaten duen paradigma horrek, esaten du, guk, hizkuntza aurreateako baldima da, gizarte moderno baterako egokitu behar dugu. Eta horretarako aldizkariak behar ditugu, horretarako musika, dantzak, operak behar ditugu, horretarako eskolak behar ditugu, eta hori guztia antolatzen ari den protoelitearen barruan sartzen da bete-betean Muñoa. Eta Miguel Muñoa nolakoa zen? Bere bizian zehar dirua egindako gizona zen, eta bere diruaz batez ere Donostiar herritar xeen seme-alabentzako eskolak eratu behar ziela eta eskola horiek euskaraz eratu behar ziela. Eskola bat sortuko baldin badezu, behar dezu, lehen da bizi etxe bat, eskola etxe bat behar dezu paretak. 2 behar dituzu ikasleak, 3 irakaslea behar dituzu eta 4 ikasmaterialak. 2 jokabide sortu ziren bat, goiti berako jokabidea, oain ez daukagu aginte ahalmenik, baina bihar edo etzi, aginte ahalmena dugunean, goiti bera ezarriko ditu euskarazko eskolak, eta bestea zen, ez daukagu itxoiteik, egin behar dugu, eta egiteko martxan jarri behar ditugu. Behetik gorako filosofia horren buruzagi izana da Miguel Muñoa, eta neurri horretan gero ikastolek eramandako bidearen aitzindaritzat hartu liteke argita garbi. Eta irakasle bezala zeintzuk izan zituen inguruan? Motibo oso diferenteengatik aipatu litezke. Bai Maria Dolores Agirre eta bai Elbira Zipitria. Elbira Zipitria, 1906an jaio zen Zumaian, eta 16 urterekin hasi zen irakasle ikasketak egiten. Haiek amaituta, Miguel Muñoaren ikastolan jardun zuen, Frankoren altxamenduak deserrira eraman zuen arte. Handik bueltan, ikastolaren ametsari lotu zitzaion berriz.
ezkutuan hasieran, eta hezkuntzaren pasioari eutsi zion 1982an zendu zen arte. Hemen, Ikatzkalean, Miguel Muñoaren ikastolan eman zituen bere lehen eskolak Elbira Zipitriak 1928an. Abertzalea zenez ordea, iparraldera ihes egin behar izan zuen handik urte gutxira. Handik bueltan berriro ekin zion lanari, eta ez omentzen edonolako irakaslea izan. Gotzonegiak emango dizkigu berari buruzko xehetasunak. Kaixo, Gozon? Zer duz? Ondo. Aizu, Elbira Zipitriari buruzko galdera batzuk egin nahi nizkizun. Nolakoa zen Elbira Zipitria? Gauza, desan dizut Gike. Emakumeen biografia oso ezkutuko izaten da, eta Elbira Zipitriaren kasuan garbi ikusten da, ez? Sekulako lanak eta sekulako aurrera bideak ekarri arren, enziklopedietan ez daukate leku nabarmenik. Uste zala emakume bat oso independientea, oso garai hartan normalizatetzana, oso aktiboa, eta bere lanean ikuspegi berritzaile bat izan duzuna. Ikuspegi berritzailea ze aldetatik? Bera ezan konformatzen euskerarekin bakarrik. Gerra garaian, hemendikan juntzanean, 36an, saran izan duzan, igez egin da, eta aprotxatu zuen frantsesez ikasteko, antzala. Eta nik ustez, frantsesaren bitartez beak nolabait egintzula kontaktua Europako korriente pedagogiko modernoekin gara hartan, Piaget bat edo Freinet bat, eta batez ere Maria Montessoriren eskola eta metodoa oso gertutik segituzun berak. Neska mutilak elkarrekin egotea, adibidez, gelan frankismoaren urte haietan, eta zesanik ez, 20. mendearen hasieran ere, Eliza Katolikoak indar handi bat zeukan, irakaskuntzan bereziki, gizartearen esparru guztietan, baina irakaskuntzan bereziki. Eta Elbira bera oso fededuna eta oso tradizionalista zen gauza askotan, baina bere pedagogia lanetan saiatu zen berrikuntza horiek Europako korriente moderno eta orduan aurrera zaleak ziren horietan, saiatu zen ikasten eta bere langintzara ekartzen. Eta nolakoa zen orduko giro euskaltzalea? Altzeukan babesik inguruan Elbirak? Elbira Zipitriaren lana eta bere aurrekoena ere, Muñoaren lana, eta ez ziteke ulertu, kontuen hartu gabe, 19. mendearen bukaeran eta 20. mendearen hasieran Donostian egon mugimendu esango nukenik euskera zale eta bultzatzaile bat kontuan hartu gabe. Eta hori da Euskal Herria aldizkariaren inguruan Jose Manderolak bildu zuen taldea. Jende asko izan zen, Serafin Baroja bat, Bapioren aita, Vitoriano Iraola, Artola Tarrak, Juan Carlos Guerra bat. Jende asko izan zen eta ez bakarrik euskeraren garabidearen alde, baizik lortu zuten eragin bat izatea, esan diteke Donostiako bizitza sozialaren esparru guztietan. Horrek sortu zuen Donostian giro bat, gero, jakina, frankismoak hori eten egin zuen oso modu gordinean, baina kontzintzi sozialen hori gelditu egin zen. Eta hori nik uste ezinbesteko izan zen, hain justu lotura hori etena izan arren urte batzutan, lotura hori egiteko Elbira Zipitria eta bere ondoren. Bai. Sarri askotan entzuten dugu euskara Frankoren diktaduraren garaian galdu zela. Baina Frankoren aurretik ere euskara atzeran zetorren. Bai debekuen erruz, bai euskaldun askoren artean euskara gero eta prestigio gutxiago zuelako. Gero diktaduran gauzak asko okertu ziren. Eta lagun askok jardun behar izan zuen ezkutuan, gure hizkuntza inoizko lehorte handienetik ateratzeko. Zeregin horretan oso garrantzitsuak izan ziren andereñoak. Bilbon ere oso mugimendu dinamikoa eta bizia sortu zen ikastolen alde.
Hemen bertan, San Nikolasen sortu zen lehen taldea. Eta orain, orduko lehen andereñoa ezagutuko dugu. Maria Angeles Garai. Maria Angeles, zuzana Bilboko lehen andereñoa. Nola gertatu zinen zu andereño? Uste gabean izan zen. Ni lehenengo Xabier Peña ezagutu neman, da Xabier Peñak horretan perrantzia handia dako. Gurasoekin batera bera itzasan sortzaileetariko nagusiena esango neukenik. Da ikastola 1957an zabaldu zen, baina lehenago Xabierren euskaltegia. Orduan ez geutzen esaten euskaltegia, akademia, baina ara joaten ginen danikan ezagutu neban. Eta bera asmoa hori zen. Bilbon, Donostian baegoan ja Xabierrek ezagutzen neban Elbira Zipitiana eta beste ikastola batzune Carmel Esnal eta Jone Forcada eta ezakit zemat andereño. Eta gura eban Bilbon be ikastola bat sortzea. Eta zuri nondik ez etorkizun euskaltzaletasuna? Ni bilbotarra naz, baina etxean aitak bere bizitza guztian hitz bat ez euskun erderaz edo beste, dana euskeraz beti. Zebeste zango erdar munduan, bueno, dana erderaz. Kalean, ikastolan, eleizan, katekesian, dana. Maria Angeles, eta nolakoak ziren hasierako ikastolaiek? Hasieralakoa lehenengo urtekoa behintzat, ikasgela ederrak, jolastokia be ederra, San Nikolas parrokian, lehenengo ni bakarria hasi nintzen. Baina, 3 hilabeten buruan, eskabide gehiago eta orduan bigarren andereño etorri zen Agurtzane Alberdi. Eta biok ikasturtea oso ondo amaitu genduan, oso pozik, baina udan etorri zen debekua eta itxi. Hurrengo urterako, Iralabarreko Franziskotarrak ikasgela batzuk itxi eusku esan, eta andereño bi aurrean egon beharrean 4 andereño. Baina be amaitu zen, beste salaketa bat, barriro itxi, da orduan etxeetan, umeen etxeetan batez be, izan zen. Nire kasuan nire etxean, eta 18 inguru ume egoten ziren gela txiki baten lurrean jarrita egoten ginen, da hori hor lurrean egiten gendu zen, ez dakit, sotzakaz, regletakaz, kanikakaz. Zer libururik eta orduan etzen duten izango. Xabiertxo, baina ondino zekien irakurten. Eta orten ziren 3, 4 eta 5 urtekoak zarrenak, dana batera, neska eta mutil, dana batera. Eta legeztatu zanean, libro de escolaridad eman euskuen, baina gero beste arazo batzu detorri ziren. Gero ez egoala jolastokirik, ez egoala kirol zelairik, eta orduan pentsaben, Bilbotik urten behar da. Eta berehala, bazkidea sortu, kooperatiba sortu,